Hauxe da emakumea erietxera eraman duten unea. Erasoa arratsaldeko 3:30 aldera izan da Bilboko Maximo Agirre kalean. Biktima eta erasotzailea elkarrekin zihoazen iruditan agertzen den gimnasioaren parera heldu direnean. Orduan gizonezkoak lokal barrura sartzera behartu du emakumea. Bizilagunek eta inguruan zeuden ibiltariek oihuak entzun eta ertzaintzari deitu diote berehala. Ertzaintzak atea indarrez ireki behar izan du barrura sartzeko. Emakumea lurrean botata aurkitu dute konorterik gabe, gizonak emandako jipoiaren ondorioz. Bizilagunek eta inguruan zeuden ibiltariek oihuak entzun eta ertzaintzari deitu diote berehala. Ertzaintzak atea indarrez ireki behar izan du barrura sartzeko. Emakumea lurrean botata aurkitu dute konorterik gabe, gizonak emandako jipoiaren ondorioz. Emakumeak eskuak, txorkatilak eta lepoa lotuta zituen. Ertzaintzak bertan atxilotu du erasotzailea. 47 urteko gizona da, arte martzialetan aditua eta lokal horretan oso maiz ibiltzen dena. Larrialdi zerbitzuek emakumea tokian erreanimatu behar izan dute eta basurtuko erietxera eraman. Momentu honetan emakumea koman dago eta bere osasun egoera larria da. Ertzaintzak gertatutakoa ikertzen jarraitzen du.